Gaurko eguna garrantzitsua izan da Arantzazulaben. Pozgarria baita eta mugarria hiru unibertsitateetako 40 ikertzaile gurean izatea. Askotariko begiradak ekarri dituzte, esparru ezberdinetatik, hala nola, psikologia, hezkuntza, ekonomia, soziologia, ingeniaritza. Begirada anitzak jaso nahi genituen, gizarte moduan ditugun erronkei, aurre egiteko eta hortarako diseinatu nahi dugun ikerketa lankidetzan egiteko. Aritu gara, ikerketaren joera nagusien inguruan eta baita ere joera horiek gurean sortzen dituzten galderen inguruan. Eta baita ere, elkarrekin hausnartu dugu, Arantzazulabek datozen urtetan ikerketan jorratu nahi dituen edukiak eta ikerketa programa. Horrek izugarrizko balio erantsia dauka eta gainera indarrak batzeak egiten dugun horri zentzu handiagoa ematen dio. Bidea hasi besterik ez da egin eta ilusio handiz emango diogu jarraipena.